potentzialagatik. Politizazio iturri handia bilakatu da belaunaldi berrietan. Horren adibide dira, azken urtetan egindako greba feministak eta aurtengo ikasturtean antolatu den greba feminista orokorra. Esan bezala, horren adibide da azaroaren 30ean mugimendu feministak egin zuen planteamendua. Gaur egungo zaintza eredua gainditu eta bizitzak erdigunean kokatu dituen sistema politiko, ekonomiko eta soziala aldarrikatzea. Zaintza eskubide kolektibo bezala ulertuko duena. Zaintza sistema publiko eta komunitarioa hain zuzen ere. Lanketa guzti honetan ikasleok ere ikastetxeak hartu genituen. Denbora daramagu zaintza krisi batean gaudela salatzen. Zehazki zaintzaranen privatizazioa, merkantilizazioa, feminizazioa eta razializazioa salatzen. Hezkuntzan ere guzti honen zaintzak zentzuak ikusi genezake. Lehenik eta behin, hezkuntza eredu patriarkalak, genero rolak betikotu eta identitate maskulinoa eta femeninoa birproduzitzeko funtzioa dauka. Bi genero hegemonikoen erreprodukzioaren ondorio zaintza lanen banaketa sexuala betikotzen du, problematika honen lanketa nulua izanik. Horrela, zaintza lanak neska ikasleen gain erori eta etorkizuneko jendartea esten dabilen bitartean, zaintza lanak emakumeen gain erortzea bermatzen du.